kirolari batekin hitz egin ez egingo dugu aurrera. Estitxu Almandoz, sarri jasotzailea da bera, eta erronka bati aurre egiteko buru belarri ari da entrenatzen. Kopa forma duen 100 kiloko harria jasotzea du helburu. Ea laster dugun hemen, Valentzia lortu duela kontatzeko aukera. Lagunak ez duzu antzemango zertan ari naizen. Oronoz mugairera etorri gara Estitxu Almandoz sarri jasotzailearekin eta bere entrenatzaile Patxi Larretxearekin entrenamentua egin behar dugulako. Adi jarraitu gaurko saioa. Harri klase, zilindrua, bola eta kubiko hiruek. Eta entrenamendu, hain nola txapelketa dugun, zilindrua eta bola eta kubikokin hiruekin. Elmizko hasien ongi berotu eta gero 3 minutuko saiuko, 2 minutuko, segun hoixen. Hemen auspua ere nekatuko da, ez da muskularki bakarrik izango, ez da pixka zeneke klase izaten da. Auspua gehien bat, 2-3 altxaldi ditzen moduzu, ez da nabaitzen, azkenin 2-3 minutun, 2 minutut erdiko jartzen da, auspua, nabaitzen da. Galtza dien normalak, hemen dute larruzko protekzioa, zilindruk eta belaunak eta ez markatzeko. Eta gero txalekoa hemen du zera larru espeziala hemen irristeko, txaleku bere lan haitiko. Eta ez du deus hemen protekzioa, eta ez du deus gehiago. Zertan izea? Erretxina ongi isetzen, bai txalekun eta bai harria mutatzeko, harria ez irristeko, hobekigo kontzeko. Hau beti egiten dezue? Bai, beti, bai. Hau Patxik erakutzitako sekretok izango di, ez da? Sekretu, guztut denak egin dutela hori, bai. Olioa, haizin errantzen bazala, txaleku bere lan eiteko eta behin harria honatoz nelik berakin joateko, bai, hemengo lana ongi itxeko. Oin dela, ez dakit, 3 urte urbilingo jo, 2 urte eta erdi, pixka bat guztek ginen, emakume indartsu bat, eta harriekin moldatuko zela, eta hola probatzen hasi, eta hala saldu da. Emakume bizkor bada, eta gainera zaletua, gogukin dena, eta nola harri eltsatzen ala giza proban, eta haitz urratxak ona maten nahi dena, pausuko maten nahi dena. Bihar bada berak harria errezena zango du kopa uste dut. Gero jok zilindro zarra, eta okere bai, baina beretzako harririk nubena kopa da, bentzio, zilindro kopa. Aian abuztuan jogatuko duen txapelketetan, ikustaldi zu aukerarik, Idoia Etxeberrian aurka. Oso, aukera beti izango ditu, baina, gura ikusi bat da, aspalditik ari dela, eta profesionio ongi barneratu dula. Ez da urte batekin bukatzen, sei dezagun lanian, eta gero hori ikusiko gara. Patxizuk afizio ikeragarriak, herrikiroleta, ez da getu inundi datorren nola bizi esun zuk herrikirola honbeste? Gu gaztetik enoitzen iz, baserri zena entzutekin jola motiko gozkorra zelik irratiatit orduko desafioak eta gauzak, eta atxazenatik, familietik beti egetzien kirola, baina kirola bazala iten zuten bizia. Behun kontrabando eta behun sega, baserrien segan, eta beti apostu bazala, eta hoi handikan etorri zen, eta pixko bat zaletasun eta gero guk azte ginelikan korrika apostuak eta hasi ginen egiten, eta lehenbiziko korrika zitak ustatzen ez ni. Eta gero handik gora, anaiakin eta gauza, eta... Anaia donatu zemuz dabil? Nahiko polikiadek uste batzu bizkarri, baina ondo, bainikan badabila, bere puntizatxura pasatu da ekere, eta bainiken ere ibiltzeko moduan, ongi. Lehenengo sokatiran ibil nintzen, gero txingakin, gero harria eltsatzen eta harri tiran ere bai, dentik pixkotza. Oain dela 3 urte edo horrela, beti. Eta gero plazan urte batera, hola, poiki. Harririk zailena zein itizaizu kilo igualetan altsatzeko? Niretzat kubikoa, zean berze punta eta berze zera du, gehiago teorikoa, gehiago bihartzu altsatzeko, bai. Herrikirola zerbait izan baldin bada desafioa eta apustua izan da. Euskal Herri osoaren eta gure audientzia leialaren aurrean botako dizut, zara, nahi duzun bikotea eta laguntzailea hartu, nik ez ditut eta Patxi hartuko ditut, eta desafioa apustua erronka egingo dizut, baina afaria eta lakoak ez, Zakarra, mai gainean, itzeo ingo dugu, zenbat. Ibon Gaztainazpi, Oronoz Mugairen, Euskal Herria ausenean. Iazitza. Pasa. Baja pizko bat. Baja pizko bat. Tira brontza azken eraino. Pasa pizko bat.